Ongi etorri Donostiako EASO Politeknikoko erdimailako arotzeria eta altzarigintza ziklora. Zuraren mundua ezagutzea gustatuko litzaizuke? Mundu liluragarria da. Zuhaitz espezie ezberdinak eta zuraren propietateak ezagutuko dituzu eta material jasangarriak lantzeko aukera izango duzu altzariak eta egurrezko elementuak eginez. Ziklo honek arotzeriako elementuak fabrikatzeko gaitasuna eskainiko dizu. Gaitasun horiek lortzeko, planoen interpretazioan eta tresnen erabileran trebatuko zaitugu. Eskuko makinarekin hasiko gara. Tradizionaletara pasatu eta zenbakizko kontroleko makinekin amaituko dugu. Behin zikloa bukatuta, altzariak eta arotzeriako elementuak fabrikatzeko industrian langile gisa edo norberaren konturako arotzeto ebanista gisa lan egiten hasteko aukera izango duzu. Prestakuntza jasotzen jarraitu nahi baduzu, zuzenean instalazio eta altzarigintzako bigarren mailan sartzeko eta 3 urtetan 2 heziketa ziklo lortzeko aukera duzu. Erdi mailako ziklotatik, zure lanbide kualifikazioa hobetzeko aukera duzu gure ikastetxean diseinuko eta altzarigintzako goi mailako zikloa eginez. Eskuzko trebetasuna baduzu eta mundu naturala gustatzen bazaizu, zura da zure materiala. Tradizioa eta modernitatea uztartzen dituen mundua zain duzu, etorkizuneko lanbide batean material noble, natural eta jasangarri batekin lan egin ahal izateko.